Zeruko argiak behar ditu batxoko hoiek argiz bete. Buru hoietako ilunak aienatu, ta ez da jakinen begi aurrean jakin behar guztiak argi-argi jarri. Gure sinestasunari argi handia ematen diote, santuen edo doatxuen bizitzak eta gai hortazko baso horia oso itxirik dago oraindikan euskaldunentzat, eta baso hortako zokoetan izkutuan dauden gaiederak ere nahi dizkitzute zeruko argiak begi aurrean ipini edo jarri, bakoitzak ontzaiona hortatik atera dezan. Eguzkiaren beroak ernatzen ditu landareak, ezatzen ditu zelaiak, lorez jazten ditu zuaitzak, eta labore ederrez betetzen ditu herriak. Beronelaxe nahi genduke beste zeruko argi honen berotasunak ernaraztea, euskaldun gogo eta bihotzetan landare honak, birtute edo onbideak, beronetxek ezatzea eta gozatzea gero eta gehiago gure herrietako ohitura honak, naro-naro hasi ditezen aurretan, gazte eta zahagoetan. Eta ondorean, nahi genduke zeruko argiaren berotasun gozoak, gure Euskal Herri maiteaz egitea laborerik ederrenak ematen ditun lurreko herria eta zerua zoriontsuz gehiena aberastuko duana. Hau da gure gogoa, hause gure ametsa. Eguzkiak azkenean, bastar guztiak alaitzen ditu bere dirdirtasunaz. Zer besterik nahi dugu zeruko argi honen bidez guk ere, alaitasuna eta poza zabaldu eta bastar guztietan edatu baizik? Ontarako, ekarriko ditu ipui edo edestitxo polit onurako rak, gertaera gogoragarriak, misioetako berriskak, gure herriko elizen eta jaskeraen berriak eta beroien iduriak. Baino zeruko argi honen argitasun, edertasun eta dirdirtasun guztia, lur honetara datorren gizon guziari argia ematen dion egizko argi Jesus gure jaunari dariona izango da. Haren agotik edo berdin dana, Elizarenetik bildua izango da gure erakusketa guztia. Hori aditzera emanez egongo da beti, zeruaren argiaren aurpegian argiri zaigun iduri eder-edera. Berak argi bitza bere beti gure buruak, berak bero bitza gure gogo bihotzak, berak labore honez bete bitza gure lurreko egunak, eta on guzi hoietaz euskaldunak betetzeko lagunduko aldu beti zeruko argiak. Idazleak.